uretan murgilduta. Kaixo, Periko borratxazale amoratua bada ere, tarteka-marteka kaialdera aldatzen da. Horrengoan, Periko bere lagun bateko dukora txalupa bueltatxo bat emateko arrak egiteko asmoz. Ni Periko naiz, eta gaur itxas bazterretik bueltatxo bat emango dut. Nik Perikoren laguna naiz, Oiane, txaluparen jabea. Olagarroa naiz, oso paketsua naiz, zirikatzen ez naute. Ni itxasondoen biziren monstrua naiz. Beno, hondartzan egoteaz aztertu egin naiz, gaira joango naiz. Tresna guztiak hemen ditut kainak, berak, amuak. Kaixo, Joane. Kaixo, Periko. Arratzara noaz bazetoz, han ari sobra darama. Oso pasatzeko. Noski banoara, gainera oso gari dago itxasoa. Igoa. Motorra piztu eta guazen itxasaldera. Hau gozean, ez natu. Zenean, gozeak nengoen, eta ez dut esajan egun guztiak. Itxas moztroak naiz ni. Ez duzue emate perdurari. Txiberi, laboratori, inoiz ikusi. Gure lagune ez egiten guztonetaz, eta konturatu gabe bera bizi zen lekura bertara iritsi ziren. Hau dugu arrantza egiteko lekurik egokiena. Amuskiak, amu eta jarri kainaberak, atzera eta bota indago. Itxoin dezagun eran. Eta bokatarez zango genuen ederki. Xeromoa eta tortilla. Begira zerbait harraputu dugu. Euntzi kainarik. Hau sorte txarra. Ez du intziko ala ere. Bota berriro kainabera. Lokuruzka egitekoa. Pero ederra dago ez da. Bai. Ez da ideia txarra. Egin dezagun pixka bat. Zeriko, bi arrantzate, etxe bertan. Ez hau txatera kantu. Bi arrantzate, zakin. Ondo,
entzun dut, Joane. Ikusi zerbait harrapatu. Egia da, tira indarrez. Zer demontrena hau, zer zabiltzake lotxanoa behorien. Hau egoera larri. Arrantzaren emeloan, askar ezagazu nire garroaren bailen bestela. Bai, berehala. Horrela, genio txarra dut. Orain laguna gara ez da. Bai, nahi duzuen nirekin itxasondutik ibili. Baina nola hartuko genuke arnasa? Itxasbelaron egizate bat jarrikaki. Zure atzetik goaz. Begira, hori ikusten bezuen itxasontzia aspaldi ondoratuzte. Gertatutakoa, badakit ure ugari omeze eraman zar gaitezen.